bortz baietzen. Eta gainean daramadan diru guztia banatu nahi dut. Badakizue, erantzun zuzen bakoitzeko 20 euro izango dira zuetzat. Fiera, jolastu nahi? Zein, nik? Bai, diru irabazi nahi? Eta zuk? Zuk diru irabazi nahi duzun? Beka, ba, Fiera! Ea ba, az gaitezen, hiru baietz? Hiru baiet! Emaiozu, 5 euroko bilete bat. Baso honetan sartuko dut, eta non dagoen asmatzen baduzu, doblea irabazteko aukera duzu. 10 euro! Beka, Fiera! Ba! Hortxe, 5 euroak eta bat bi eta nun daude 5 euroak, nun daude... Hemen! Bai! Oso ondo, Julian! 10 euro irabazi dituzu! Hortxe! Baina, Julian, beste gauza bat esango dizut. Diru gehiago irabazi nahi? Beka, Fiera! 20 euro ematen badizkidazu, 40 irabazteko aukera izango duzu. Beka, ba! Ekarri ba! 20 euroak, Gai ba! edalontzian sartuko ditugu, eta... Tara, nun dira, 20 euroa, nun dira, Beka, Hemen! Oh, Julian, sentitzen dut! Hementxe 20 euroak nun zeuden. Vale. Tira, dirua errekuperatzeko aukera emango dizu. Beka, ba! Hemen duzu, 50 euroko bat eta 100 euro irabazteko aukera izango duzu. Beka, ba! 50! 50ko biletea. 50 eran duzu, ezta? Bai, 50. Bai ba. Oso ondo, Julian. Beka, ba. Hementxe sartuko ditugu eta... Hiru baietz! Hiru baiet! Apa! Fiera! Beka! Eta nun dira 50 euroa, nun dira 50 euroa, nun dira tita... Hemen! Oh! Justu! Bai, Julian! Hemen zeuden 50 euroak sentitzen dut. Beste batean izan beharko du. Oso jokalari ona izan zara, Julian. Bueno, eta zuegu bolatu. Hiru baietz! Apa! Fiera!